Egunon. Egunon guztioi eta ongi etorri gaurko prentsa agerraldira. Gaur Gobernu Kontseiluan hartutako bi erabakien berri emango dizuegu eta aldi berean ere kontu emate bat. Lehenengo gaiari helduz, hizkuntza berdintasuneko dirulaguntzak onartu ditugu gaur Gobernu Kontseiluan, ohikoak direnak, urtero ateratzen ditugunak, eta guztira 950.000 euro dira bideratuko ditugunak dirulaguntza hauetara. 967.000 euro dira zehazki. Onartu diran lerroak honakoak dira, euskara sustatzeko proiektu eta jarduerak, euskararen erabilera soziala normalizatzeko tokiko planak, hizkuntza normalizazio praktikak egiteko bekak, itzulpen praktikak egiteko bekak, eta informazio eta komunikazio teknologiak erabiliaz edukiak euskaraz sortzeko dirulaguntzak dira onartzen direnak, eta diruz lagunduko direnak. Gipuzkoako Foru Aldundiak hasieran, ibilbidean, legealdi honen hasieran, jarri zuen helburu bezala Gipuzkoa izatea desberdinkeriarik gabeko lurralde bat, eta desberdinkerien artean ere sartzen da noski hizkuntzen arteko desberdintasuna. Eta beraz, Gipuzkoan euskaraz bizitzeko asmoa daukagunez, horretarako dira diru laguntza hauek urtero onartzen ditugunak. Hizkuntzaren ikuspegitik ere, beraz, ari gera desberdinkerien aurkako borrokan. Aipatu, diru laguntza hauei dagokienez ere, elkarlanean oinarritzen garela, alegia Gipuzkoako Foru Aldundiak diru laguntza hauek onartzen dituenean, lanean ari da, aldi berean elkarteekin, gainontzeko erakunde eta norbanakoekin. Horriei begira onartzen dire gaurko diru laguntza hauek. Alegia elkarrekin hobeto erantzungo diegulako erronka hauei guztiei. Hori beraz, gaur Gobernu Kontseiluan onartu dugun lehenengo gaia. Bigarrena, kasu honetan, Andoainen kokatzen den zubi baten berrikuntza da gaur onartu duguna, zubiaren egitura birgaitzeko proiektua da, eta zubi hau dago kokatua Andoainen N batean, errepide honetako 444,783 kilometroan. Oinarrizko aurrekontua 1,8 milioi eurokoa da, beza barne, 121-koa, eta lanak aurrera eramateko epea 4 hilabetekoa da. Zubi hau 1976 urtean eraiki izan, geroztik egin dira hobekuntza lanak, baina kasu honetan birmoldaketa sakonagoa behar du, eta segurtasuna eta erosotasuna hobetzeko egiten da proiektu hau. Aipatu, oso erabilia dela zubi hau, eta noski lan hauek aurrera eraman nahi direla trafikoaren afekzioak saihestuz. Eta beraz, lan batzuk bypass bidez egingo dira, galtzada moztea askatzen dute eta bypass bidez egingo dira abuztuan, eta beste jarduketak galtzada estutuz egingo dira, gaueko ordutegian behar denean eta asteburuetan bypass bidez. Hori da beraz, gaur Gobernu Kontseiluan onartu dugun bigarren gaia. Eta hirugarren puntua gaurkoan aipatu nahi genuena, kontu emate bada, hain zuzen ere, hobekuntzak egin ditugulako Gipuzkoako Foru Aldundian irisgarritasunari dagokionez. Urteak daramatzagu irisgarritasuna hobetu nahi horretan, eta gaurkoan aipatu gure arreta bulegoetan, bai Txaran, bai Errotaburun eta bai hemen bertan Palazioan, bukle magnetikoak ezarri ditugula. Errotaburun jada martxan zeuden, baina gehitu ditugu, Txaran bazeuden eta gehitu ditugu Errotaburu eta Palaziokoak, hain justu entzumen urritasuna duten pertsonen irisgarritasuna bermatzeko asmoz. Aldi berean, ikusmen urritasuna duten pertsonentzat, herrielebeko eta braileko mapak jarri ditugu, Ogasunean, Txaran eta Jauregiko bulegoetan. Helburua da beraz irisgarritasuna hobetzea Gipuzkoako Foru Aldundian, eta hor aipatu ere elkarteekin lanketa egin degula eta haien gomendioak jarraikiz burutu ditugula lan hauek guztiak. Lankidetza hori beraz balioan jarri nahi dugu, lankidetza horri esker lortu degulako hain zuzen ere neurri hauek martxan jartzea eta irisgarritasuna hobetzea.
Kasu honetan ere, desberdinkeriarik egon ez dadin Gipuzkoako Foru Aldundira sartzerako garaian edo arreta zerbitzuetan. Horiek dira gaur aipatu nahi genituen 3 gaiak. Jarraian, laburtuta gazteleraz emango dut hartutako erabakien berri. En el Consejo de Gobierno de hoy hemos adoptado 2 decisiones que queríamos compartir con ustedes y al mismo tiempo también queríamos comunicar unas mejoras que hemos realizado en accesibilidad. El primero de los puntos que hemos aprobado en Consejo de Gobierno es la convocatoria de ayudas de la Dirección General de Igualdad Lingüística para el fomento y uso del euskera. Se destinarán 967.000 euros para este fin. Saben que Guipúzcoa es un territorio euskaldún que quiere vivir en euskera y para ello trabajamos en la promoción de su uso. Las ayudas que concedemos tienen como objetivo el desarrollo de programas de normalización del uso del euskera en los ayuntamientos, becas para la normalización, para la traducción y creación de contenidos en las nuevas tecnologías. Estas son las ayudas, por tanto, que hemos aprobado en el Consejo de Gobierno de hoy y que son habituales, que aprobamos todos los años. El segundo punto que hemos aprobado hoy en Consejo de Gobierno y que queríamos comunicar es el proyecto de rehabilitación estructural de puente situado en el punto kilométrico 444,793 de la N1 en Andoain. El presupuesto base es de 1,8 millones de euros, incluido el 21% de IVA, y el plazo de ejecución es de 4 meses. Este puente fue construido en 1976. Desde entonces se han realizado varios proyectos de mejora, pero en este momento necesita una remodelación más profunda para mejorar la seguridad y también la comodidad de todas las personas. Evidentemente, se pretende evitar al máximo las afecciones al tráfico. Parte de los trabajos se realizarán de noche en agosto mediante un bypass y otros trabajos se realizarán mediante el estrechamiento de calzadas o cortes de carril en horario nocturno o bypass en fin de semana. Estos son los 2 temas que queríamos compartir con ustedes, que hemos aprobado en Consejo de Gobierno de hoy. Y el tercer punto que queríamos comunicar es la mejora en accesibilidad que hemos realizado en la Diputación Foral de Guipúzcoa, tanto en el Palacio Foral, aquí mismo, como en Txara y como en Errotaburu. En este caso, para las personas con discapacidad auditiva hemos instalado bucles magnéticos que van a mejorar su accesibilidad, y por otra parte, para las personas con discapacidad visual hemos colocado mapas de relieve y braille tanto en Hacienda como en Txara como en Palacio. Por supuesto, para realizar estas mejoras hemos contado con las recomendaciones de las asociaciones que trabajan en este ámbito para acertar mejor y realizar mejor este trabajo que era necesario para mejorar la accesibilidad de estos colectivos y conseguir el acceso en igualdad de condiciones de todas las personas en Guipúzcoa. Hori dira gaurko Gobernu Kontseiluan onartutakoak eta komunikatu nahi genituenak. Hemendik aurrera bestelako galderaren bat izango bazenute gai hauen inguruan edo bestelakoen inguruan, erantzuteko prest naukazue. Bai, egunon, Andoaingo zubiaren konpoketa aipatu dezula eta Andoaina begiratuz, hor zebi proiektua zuen aldundiak nonbait bertako udalak aleiragarrita atzera egin duzue proiektu horretan edo moldaketa batzuk izango ditu, jakineko nuke zeintzuk izango diren moldaketa horiek eta zergaitikan lehengoa ariuko egin diezuen bi hizkuntzatan esaz. Andoainen Bazkardon egin behar diren obren inguruan, hor guk egin deguna da ohikoa den bide bat, alegia proiektua martxan jarri aurretik alegazioak aurkeztu dira, alegazio horiek guztiak aztertu ditugu, batzuk ontzat eman ditugu eta proiektuan jasoko dira eta beste batzuk ez, eta beraz proiektuan ez dira jasoko, baina bere ibilbideak berdin jarraitzen du aurrera, ez dago inolako aldaketarik. Baina lehengo proiektuarekin alderatuta zeintzuk izango liateke ezberdintasun horiek edo zertan moldatuko du proiektua aldundiak? Nik azpimarratu nahi dudana da horrelako proiektuetan ohikoak izaten direla alegazio hauek, bai? Eta alegazio horietako batzuk onartzen direla eta jasotzen direla, beraz proiektuak aurrera jarraitzen du, eta hori azpimarratu nahi nuke, inolako zalantzari gabe, eta moldaketak dira txikiak, alegazioetan jasotzen direnak, pentsatzen delako proiektu hori hobetuko dutela, eta proiektu hori hobetzeko asmoz jasoko dira alegazio horiek. Nik ez ditut ezagutzen zehaztasunez, noski, baina bai azpimarratu ohikoa den prozedura bat dela,
gainontzeko proiektuetan egiten dena, eta alegazio horiek ontzat ematen direna jasoko direnak, eta egokituko dela proiektua, baina aurrera jarraitzen du, noski, beharrezkoa da, bai azpimarratu nahi nuke, Bazkardko obra hori beharrezkoa degula, izan ere, 70.000 ibilgailu pasatzen da bertatik egunero, eta beharrezkoa dugu proiektu hori aurrera eramatea, trafikoaren, hobekuntzaren ikuspegitik hala behar delako. Bien, en relación al proyecto de Bazkardo en Andoain, por una parte señalar que es un proyecto necesario, puesto que es una zona de gran afluencia de tráfico. Son 70.000 los vehículos que transitan por la zona todos los días. Por tanto, ese proyecto se va a llevar adelante. Y en relación a la pregunta que ha formulado, señalar que es un procedimiento habitual. Se han presentado alegaciones, se han estudiado todas ellas, algunas se van a incorporar al proyecto y otras van a ser rechazadas. Y ahora lo que hay que hacer es adaptar el proyecto a estas alegaciones, que han hecho aportaciones que son interesantes para la mejora del mismo, pero por supuesto el proyecto sigue adelante. Bai, bestalde hizkuntza berdintasuna ere aipatu duzu eta horren arira Batzar Nagusiek eskatu diote diputazioari lehen ere iragarritako helegiteria aurkeztu dezala. Ez dakit nola hartu duen eskakizun hori, zenbateraino beteko duen, hasieran iragarritako helegite indartsu hori izango dugun azkenean ere hilabetea pasatzen denean, hala nolabaiteko matizazio hori badagoen, arazoren bat ere sortu lezakelako horrek etorkizunera begira. Bueno, aipatu idazu hau ere bizkuntzatan mesedez. Gipuzkoako Batzar Nagusiek atzo hartu zuten erabaki horretan, eta Gipuzkoako Batzar Nagusia dira Gipuzkoako herritarren ordezkaritza nagusia. Gipuzkoako Batzar Nagusiek esan zuten aurrera jarraitzeko gure ibilbidearekin, alegia Gipuzkoako Foru Aldundiak orain arte eramandako ibilbidearekin, da hizkuntza berdintasuna aldarrikatuz, euskeraz bizitzeko eskubide hori garatzen laguntzen digutena. Zentzu horretan Gipuzkoako Foru Aldundiak noski bat egiten du eskaera horrekin, eta aurrekoan aipatu bezalaxe, momentu honetan gainontzeko erakundeekin batera azterketa bat egiten ari gara, alegia helburu hori gauzatu ahal dadin. Euskeraz bizitzeko eskubide hori gauzatu dadin. Eta gure zerbitzuetan bertan hartatuak diren pertsonak euskeraz hartatuak izan daitezen. Hori ondo gauzatu ahal izateko eta berme guztiekin Gipuzkoako Foru Aldundia gainontzeko erakundeekin batera lan bat egiten ari da. Ez da lehenengo aldia horrelako zerbait gertatzen dela, beste erakunde batzuetan ere gertatu izan da, Irungo udalean duela urte batzuk horrelako arazo bat ere sortu izan, Barakaldon ere sortu da, beraz, badaukagu nahiko kezka gainen inguruan, eta ziurtatu behar dena, noski inolako atzerakadarik ez edukitzea hizkuntzaren berdintasunaren ikuspegitik, euskararen berdintasunaren ikuspegitik. Eta orain oinarri sendoak finkatu beharren gaude. Orain momentuz ez daukat berririk azaltzeko, berririk emateko, lankidetza horretan jarraitzen dugu, erantzun egokia eman ahal izateko, baina helburua da, berriro diot, eskubideak, euskaldunen eskubideak eta Gipuzkoaron eskubideak zentzu horretan defendatzea, noski. Eta Foru Gobernuaren barruan nola dizi dezu hau, ze Asensio jaunak esan zuen etzegoela ados helegite horrekin. Gipuzkoako Foru Aldundiak hartzen dituen erabakiak eta Gobernu Kontseilutik pasatzen diren erabakiak bi alderdi politikoen babesa dute. Kasu honetan Uliazpin EPA eskaintzen denean, hori ere Gobernu Kontseilutik pasatakoa da. En relación a la pregunta que formula, seguimos trabajando con el resto de instituciones para dar una respuesta contundente a la sentencia que hemos conocido en relación a Uliaspi. Por supuesto, las personas que son atendidas en los servicios de la Diputación Foral de Guipúzcoa tienen el derecho de ser atendidas en el idioma oficial del país, en su idioma propio, y por tanto vamos a defender esa posición y ese derecho. De momento no tenemos conclusiones que poder comunicar, pero insisto, ese trabajo conjunto es necesario, puesto que no es la primera vez que sucede algo así. También sucedió en el Ayuntamiento de Irún, ha sucedido también en el Ayuntamiento de Baracaldo, en este caso ha sucedido en Uliaspi, y las instituciones tienen que dar una respuesta en conjunta para reivindicar esos derechos y que se puedan llevar a efecto. Y en relación a la pregunta que me formulaba, decir también que las decisiones que se han adoptado en Consejo de Gobierno, evidentemente se han adoptado con el visto bueno de todas las personas que formamos el Gobierno, y la OPE que se realizó en Uliaspi también ha pasado por el Consejo de Gobierno.
Baita, bukatzeko, gurasosek ingurumen baimen bateratuaren kontra jarretako helegitea justizian nonbait Euskadiko Auzitegi Nagusiak atzera bota du, ze balorazio egiten duzu? Bueno, guk egiten dugun balorazioa da gurasosek aurkeztutako helegite guztiak atzera bota dituztela epaitegiek, behin eta berriz, eta pentsatzen dut badutela garaia onartzeko, iraganeko posizioetan daudela, martxan dago azpiegitura, zorionez lurraldeak behartzuen, eta beraz etorkizunera begiratzeko momentua ere eta garaia ere badutela. En relación a la sentencia del Tribunal Superior de Justicia del País Vasco, señalar que son ya muchos los recursos que presentó Gurasos, los ha perdido todos, y a ese respecto señalar que ya va siendo hora de que dejen historias del pasado. Esa infraestructura está en marcha, por fortuna, puesto que Guipúzcoa la necesitaba, y que ya va siendo hora de que miren al futuro también ellos. Beste galderaren bat? Bai, galdera bat dago, Ulia Azpiko opearen inguruan. ¿Esta sentencia sobre el euskera podría afectar a otras OPEs de la Diputación en cuanto a plazos y demás? Ez nuke inundik inora leku horretan ikusi nahi Gipuzkoako Foru Aldundia eta ez da ere gainontzeko erakundeak. Hizkuntza ofiziala da, gure hizkuntza propioa da, eta eskubideak baditugu, herritarrek eskubideak dituzte, eta besteak beste, bere hizkuntza propioan eta hizkuntza ofizialean hartatuak izatearena. Horrelako zerbaitek aurrera egingo balu, benetan gure eskubideak kinkalarrian egongo liateke, eta ez dut inundik inora nire burua horretan kokatu nahi. Ez da ere Gipuzkoako Foru Aldundia eta herritarrak. En relación a la pregunta que formula, señalar que el euskera es un idioma oficial, es nuestro idioma propio y, por tanto, ese derecho a ser atendidos y atendidas en euskera en los servicios de la Diputación Foral de Guipúzcoa se debe respetar sí o sí, y, por tanto, esa hipótesis que formula no la quiero ni contemplar. Bestelako galderaren bat? Ez dago? Honekin eskerrak ematea besterik ez gelditzen. Egun ona izan dezazuela.